Bueno, egun ondan hori, otsaileko kontseilua asteragoaz, mesedez, gauza bat eskatu gura dutzuet, jakin dakizun moduan zuzendari barria daukagu, bera egongo da hau kudeatzen, eta aplikazioagaz barria da, bideoaktarenagaz. Beraz, inoiz baino gehiago eskatu gura dutzuet turnoak eta babestea, eta ondo moldatzea, eurek ebe aplikazioan ondo sartu da agian. Momentuz gitzinez, trebetasuna hartu arte aplikazioagaz. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo puntuari ekingo deutzagu, eta hau izango litzateke 2021 urtarrilaren 20an izandako batzarraren onesteko proposamena. Ez dugu SB hartu, ganera orain bideoaktagaz dagoz, beraz, onartutzat geratuko litzateke. Onartuta. Urrengo puntu izango litzateke, Getxoko Kulturretzea erakunde autonomoaren 2020ko ekitaldiaren likidazioaren barri emotea. Deialdiagaz batera, joan jatzue likidazioa, ikusten duzuen moduan, urte gogorra izan da, eta leku batzutan aurrekontu guztia ezin izan da ejekutatu, baina danok dakizu ezin izan den egoera, eta aurten ekingo deutzaguia egoerak baimentzen dauan, aurrera egiteko eta aurre ikusita dagoan guztia ekin ahal izateko. Beraz, ez dakite galderarik daukazuen, ez daukazuen, bai, Ibon, esan. Mikroa. Eskertuko genuke, bizkatago. A ver. Orain bai. Guk eskertuko genuke pixkat aurrekontuen inguruko, likidazioaren inguruko olako azalpen apur bat zehatzago. Azken finean egia da urte berezi izan dela, baina ikusten dugu okerrez badago gaude, adibidez, udalak kulturretziari eman behartzion dirua guztia ez diola eman, 2 milioi euro inguru gutxio eman dizkiola, eta gero beste gauza batzuk ikusi ditugu gainetik egia zateko, ez oso zehatza, baina bai eskertuko genuke jakitea aurrekontuaren likidazio ikusita, zeintzuk izan dira nolabait izateko pandemiaren eraginez gehien aldatu diren partida, bai sarreren inguruan, batzuk pentsa ditzakegu, eta baita ere gastuen inguruan. Orokorrean, txostenan ikusten da moduan, lehenengo kapituluari dagokionen heinean, praktikamente dana daukagu ejekutatuta, eginda, langileak lanean egon direlako, eta gero, beste zatirik handiena gitxiago egin izan dana, izan da bigarren kapituluan, eta horretan izan da zati baten, adibidez, hainbat ekitaldi ezin izan direlako egin, ezin izan dira bururatu, kalea ezin izan da erabili sasoi baten, 3-4 hilabete praktikamente itxita egon ginen, beraz, ezin izan dira ejekutatu holango ekitaldien gastuak. Horregaitik atara genduan diru laguntza deialdi ekstra bat, sektoreari lagundu ahal izateko aldan heinean. Eta justo oraintxe bertan gagoz apurkan prozedimendu horren pausuak emoten. Gero, diru sarreren inguruan, hainbat eta hainbat izan dira, ekitaldiak ez dira ez egon, ezin izan dira horren beste ekitaldi fakturatu esan dagigun edo sarrera saldu. Hala ere, jakin dakizun moduan, gaur egun momentuz aforen 50%-agaz gagoz, beraz, aurre ikusitako diru sarrera guztiak murriztuta dagoz, horrek eraginda. Aforoen, momentu honetan, osasun legeak jarritako baldintzen, dekretuak, hobeto esan da, jarritako baldintzen lotuta. Gitxi gora bera, hori izango litzateke orokorrena. Datu zehatz guztiak txostenean dagoz, baina hildo nagusiak horrek izango litzatekez.
Bai, Ibon. Bai, azken galdera bat, adibidez, diru laguntzen kontuan, diru laguntza izendunak aparte utxita, diru laguntzen kontuan hor badago aldaketa bat, eragiten duena 125.000 eurokoa, baina ondoren aldaketa hori gainean kontutan hartuta, 75.000 euro gutxiago banatzen dira diru laguntzetan. Horren azalpena nahiko genuke, suposatzen dugu 125.600 euro gutxitzen diren hauek jaiei dagozkien diru laguntzak dirala, ulertu dezakegu edo jakin badakigu zergaitik den hori, baina gero zergaitik aurre ikusitakoa baino 75.000 euro gutxia horiek zergaitik. Hogera honetan kultur taldeek beharrak dituzte be, horren zergaitia jakin nahiko genuke albada, orain ez bada, baina beste... Ez lasai. Diru laguntzan esparruan, 2020an, dana ejekutatu da jaien partida hori izan ezik. Jakin dakizu moduan, pandemiak harrapatu ginduan martxoaren erdialderantza, beraz, martxoaren erdialdera arte egon ziren jai guztiak, hau da, karnabalak, ospatu ziran, ebatzi ziran eta diru laguntza emon jaken. Baina martxotik eta abenduaren akabur arte egon diren jaiak ezin izan dira emon eta horrei bideratu jake aurrekontuaren 15% beste formatu batean, online bidez eta abar, jai simboliko batzuk egin daitezan. Beste guztia ejekutatu da. Eta horren gagoz, esan dudan moduan, 250.000 euro atara gendu zen deialdi baten, 3 deialdi diferentetan barkatu, eta horren gagoz horrek guztiak ebazpen, eta izatez presidentaren informazioan horren mongo dute barri, eta hala ere, zuek be horren inguruan galdera bat ere erregistratu dozue, beraz. Vale. Bai, Carolina. Vale, bueno, puede ser una pregunta o puede ser un ruego, como lo veamos. Sí me gustaría saber, porque por ejemplo, en el caso de las partidas, que originalmente pues, eran para celebraciones y para fiestas, que luego se han destinado a otro tipo de ayudas para profesionales del sector, sí hemos recibido por parte de algunas personas del sector, concretamente de las que están relacionadas con el tema de las fiestas, que les gustaría que de aquí en adelante, porque es evidente que este año parece que también vamos a tener ese tipo de cancelaciones y que las fiestas pues, no se van a realizar, por lo menos de la forma que las conocíamos, sí comentan que como si bien esas ayudas se han destinado a profesionales del sector, no han llegado a los profesionales que viven directamente de las fiestas. Me estoy hablando no solamente de los artistas que son contratados, sino también de las personas que trabajan en sonido, las personas que trabajan en los diferentes, para preparar los equipos, la logística. Baina, honek zer ikusia badauka likidazioaren barri motegaz? Entonces, lo que quería era aprovechar que estábamos hablando de esto. Baina orduan ez da puntua. Puntua hau da likidazioaren barri motea. Bueno, pues la repito posteriormente. ¿Vale? Gracias. Vale. Vale, besterik ez badago honen inguruan, presidentearen informazioaren atelera joango ginateke. Bueno, deialdiagaz batera joan jatzue ekitaldien laburpena eta datorren hilean be egongo diren ekitaldien datuak. Beraz, hor daukazue, ikusten dozuenez, hainbat ekitaldi sarreraz oso ondo joan dira, ekitaldi guztiak, jarleku guztiak salduta, eta beste batzuk igual danak ez, baina okupazio edo salmenta neurri handi batean. Beraz, esan genke jendea be gogotsu dagoala eta posik gitzienez egoera honetan zeo zer edo aisi kulturala gitzienez disfrutatu aldalako. Bale, honen inguruan be, esango neuke, presidentearen informazioaren puntuan, lehen esan dudan moduan, kultur sormeneko diru laguntzen barri emotea, sartu dut, beti egondanez
honen inguruan informazioa esaten deialdiak egiten diranean eta abar, esan genke, hildo bi atara genduzala, jakindakizu moduan, programazio artistikoaren deialdian, justo aste honetan iragarri dugu, ja lehenengo parte bat amaituta dagoala, 33 proposamen jaso doguz programazio deialdian, euretariko 30 getxotarrak dira, eta beste 3 ez dira getxotarrak. Beraz, esan 30 getxotar. Egia dabe, 3 getxotar ez horrek, izatez espirituan sasoi baten bai izan dira getxotarrak, eta gaur egun espirituan getxotarrak sentidu daitekez, baina ez dago zerroldatuta getxon. Beraz, kanpoan geratzen dira. Beraz, gero, beste arazoak ez, batzuk izan dira, beste irizpide objektibo batzuk ez da bete, beraz, kanpoan geratu dira, beste batzuek adibidez, persona edo entitate bakar batek hainbat proposamen sartu dauz, eta baldintza zen, eskatzaile bakoitzari proposamen bakarra onartuko jakola, beraz, beste guztiak baztertu dira. Beraz, guztira, 12 proposamen agertu dira, eta orain eurek azgagoz berba egiten, noiz finkatu euren programazioa, eta eurek azadosten, noiz izango da euren agerraldia esan da. Hori programazioaren inguruan, hau ja guztiz ja kasi amaitutzat emon genkelako. Gero, eta urrengo laster espero dugu igual agian datorren hilean edorak gitzi gora bera, baina data guztiak zehaztuta eukitea eure guztiekaz. Sormen diru laguntza deialdi honetan, egia da, proiektu honek, edo deialdi honek lan asko eskatzen dauala, martxoaren akaburako ebazpena egitea espero dugu, momentu honetan epaileen eskuetan dagoz, eurek dagoz epaimaiak baloratzen dagoz proiektu guztiak, 123 proposamen jaso doguz, 123 proposamen honetatik, 80 diru laguntza, getxogaz lotura handia daukalako eta getxoko personakaz lan egingo daualako. Beraz, hor barematuta dago deialdian, eta ia zer gertatzen den martxoaren akauan. Gitze gora bera, ebazpena egin dagoengo data. Eta presidentearen informazio aldetik, hau, gero galdezketara pasatuko ginateke, eta joan den batzordean, Ibonek Bildutik, galdera bat itzie ban hor zintzilik erantzut, bota eban galdera bat, eta zintzilik geratu zen, Musikebarriko programa honetan, ia zenbat egon ziren kontratazio bereziko emanaldiak, eta berezikoak, horrekatakilakoa, bakarra dago, Entol Salmientoren kontzertua. Hori da, kontratazio bereziko ekitaldi bakarra. Zertan datza berezitasuna? Zelan gauzatzen da kontratazio hori? Zehatz-mehatz, igual zabik azalduko deuzko zelan dan, ze eurak kudeatzen dabez kontratazio guztiak, baina zati bat gure kargu geratzen da, beste batzuk eurek egiten dabe, baina, zehaztasunak zabierrek emongo deuzkoz. Dakidanez, aurreko artezkaritza batzorderen batean gai hau landu izan da, baina hala azaltzeko kultur sektoreko merkatu batzuetan ohikoa da promotoreek eta agentziek kontratazio baldintza bereziak negoziatu nahi izatea, bai? Beraiek kontrolatzen dutelako beraien proiektua bereziki edo ezaugarri berezi batzuk dituztelako. Adibidez, sarreren salmenta zentralizatuko dutelako, zirkuito bat egingo dutelako, musikari handi bat datorrelako eta beraien komunikazio kanpaina udalen komunikazioetatik bideratu baino beraiek zentralizatu nahi dutelako. Kasu horretarako legeak aukerak ematen ditu kontratu berezi batzuk egiteko. Kontratu horiek sektorean gaztelaniaz kontratazion taquilla izenarekin ezagutzen dira, bai? Txarteldegian baino diru bilketan jasotzen den diruaren araberako tratua izaten delako. Garbi esateko, promotore horrek ziurtasun handia du bere produktua
ondo salduko dela, herritarrek begionez ikusiko dutela, eta hori baliatzen du negoziaziorako tresna bezala. Garbi esan da, arriskua eta mentura, bai, riesgoi bentura deitzen den hori, kasu horretan berak asumitzen du, baina ziurtasun handiagoa duelako eta azken batean hori lantzen da. Garbi utzi beharrekoa da, une oro, kultur etxearen asmoa eta interesa dela kontzertu hori programatzea. Inongo momentutan ez dago lagapenik, bai? Kulturetxeak Entol Sarmiento ekarri nahi du Getxora. Bere programazioaren baitan, pentsatzen duelako, herritarren ildoetan, irizpideetan eta helburuetan adierazita dagoenari jarraiki, talde egokia izan daitekela. Eta talde horrekin adostasun batera heldu da. Adostasun hori, atakila bidezko kontratazio berezi hori da. Kontratu horretan zehazten dena da, kulturetxeak asumituko dituela zenbait gastu, baina katxeta edo zehazki taldeak jasoko duen ordainsaria zehaztuko da egiten den sarreren salmentaren arabera. Hori da nolabait daukan berezitasuna. Gauzak garbi esateko kontratu mota batzuetan eta musikari mota batzuetan kontratazio hori da egoten den aukera bakarra musikari horiek ekartzeko, bai? Talde handiak direnean, lehenago gertatu izan diren kasu batzuetan, aipu egiteko, berritxarrakek bere itxierako jira berak erabat kontrolatzeko, berak negoziatzen zituen baldintzak, eta orduan ezinbestean iruditzen baldin bazen, beharrezkoa zela horrelako talde bat ekartzea, eta Getxoko herritarrei eskaintzea berritxarraken itxierako biran kontzertu bat herrian bertan izateko aukera, horrek eskatzen diguna da, kontratazio berezi hori baliatzea, prozedura guztiz ohikoa dena merkatuan, eta hala baliatuta. Orduan, ez da ohikoa, eta garbi esango dut, merkatu osoan, bai, badaude, nik esango nizueke, antzerkian oroar ez da hainoikoa, musika sektore batzuetan bai, eta beste batzuetan ez. Baina, kasu horren arabera, kulturetxeak baliatu behar izan du formula hori, landu behar izan du, egokitu eta aztertu dagozkion atalekin behar bezala lantzeko, baina berriz esaten dizuet, ohiko praktika da, inguruko udalerrietan erabiltzen dena, besteak beste, gure kontratazio formula hau lantzeko, Santurtzirekin edo Basaurirekin landu dugu eredua, eta Santurtziko kulturetxeko zuzendaria Espainiako Antzokien Sareko presidentea da. Besteak beste, eta berak berdin egiten du. Horri nolabait, enkaje hori emateko, beraz, Entol Sarmiento taldearekin, edo zehazki, bere managerra den enpresarekin, egindako tratua, kontratazio mota, berezi horretan da. Zergatik da berezi, gainerako guztietan, egia delako, katxeta zehaztu egiten da, kopuru zehatz bat da, eta diru bilketa, sarreren bitartez jasotzen den dirua osoki, kulturetxeak jasotzen du. Bai? Gutxi gora bera, kontratazio horren prozedimendua banekin, baina bere momentuan, eta justu aipatu dituzu berritzarrak, eta berritzarraren inguruan, eta Gatibuko kontzertuen inguruan sortutako zalantza ziren, gurik euskatzen gaituena, batetik hor, zalantzak izan ditzakegu gauza batzuetan, baina kezkatzen gaituena da, nork saltzen dituen sarrerak, hori da kontratu horretan jakin. Ez nork jasotzen duen sarreren etekinak, edo sarreren diru sarrerak, baizik eta nork saltzen dituen, eta bereziki, gutxieneko sarrera batzuk bermatzen diren Getxon salduko direla. Hori izan zen bere momentuan sortu zen zalantza bat, eta hori jakineko genuke. Jakineko genuke baita ere zenbatekoa dan aipatu den kulturretxea bere ganatzen dituen gastu kopuru batzuk, gastu batzuk kulturretxeak bere hartzen dituela, eta horrek zenbatekoa diren jakinei dugu, ez dugu zertan jakin behar orain, eskertuko genuke. Eta gero baita ere, katzetaren kontua, guk batzutan ikusi dugu katzeta horretzen dela, eta baita ere, katzetaz aparte gero diru sarreren kopuru bat dagoela, eta horren kasu honetan katzeta zelan geratu dan, eta gutxi gara bera kontzertu honen inguruan egon diren, diru sarrerak edo kontratu mota horrek izan dituen eraginak eta diru sarreretan eta hori bezarik ez. Horretan bai oso labur erantzuteko, sarreren salmentari dagokionez, guk jakina herritarren alde egingo dugu nabarmen eta beti alegina egingo dugu Getxon zuzeneko salmenta egon dadin. Baina negoziazio horretan, nolabait irudikatzeko eta garbi izateko, musikari oso handi batek bere azkenengo jira egiten baldin badu eta berak bere webgune pertsonalizatu, zentralizatutik
bideratuko baldin baditu sarrera salmenta guztiak, gertatuko zaigun ataka larriena izango da, momentu batean erabakitzea. Guk jakina esango diogu eta Entol Sarmientorekin adibidez lortu dugu. Sarreren salmenta Getxoko kulturetxeak egin du. Bai? Kontratua txarteldegi bidezko dirubilketaren araberako kopuruan ordainduko du katxeta, baina salmentan herritarrek ez dute inolako aldairik sumatu. Joan dira edo txarteldegira, edo gure bulegoetara, edo webune bidez. Bai? Zein da arazoa eta egia da ere, orain jasotzen ari garen lege aldaketekin, berez, kontzertu hori jadanik agortuta zeuden sarrerak, orain astelenean deialdi egin behar izan genuen osasun lege aldaketagatik Getxokoak edo mugakideak ez diren herritarrek ezin dute kontzertura etorri eta beraz sarrerak itzultzeko aukera dute, itzultzen dituztenean saiatuko gara berriro ere horiek salmentan jartzen jakina. Beraz, gure asmoa beti izango da salmenta hori guk kontrolatzea, baina kasu jakin batzuetan oso musikari indartsu, handi, eta alakoetan zentralizatzen baldin badute komunikazioa, erabaki beharko dugu, ea amore ematen dugun horretan, baina lortzen dugun musikari hori Getxon izatea, edo, esaten dugunez, guretzat ezinbesteko baldintza hori. Nik esango nuke Getxo horretan ere berri edala, orain sartu gara merkatu horietan, eta ikasten eta ikusten joango gara ze gaitasun dugun. Esaten dizuedan bezala, Entol Sarmientorekin hori aldatu genuen, guretzat ere irizpide garrantzitsua delako, baina lehenago esan dizuet negoziazio bat da eta bi aldeek adostasuna bilatu behar dute. Gastuen kopuruaren aldean kontratu bakoitzaren gastuak negoziatu egiten dira eta zuk zeuk aipatzen zenuen moduan, kasu batzuetan adostu daiteke taldeak esaten duela ez, nik nahi dut diru bilketatik zure aforoaren gehiengoa jasotzen dudana edo ez nik estimazioa egingo dut, baina kopuru bat zehaztu nahi dut ere, zergatik lehenago esan dudan bezala, arriskua beraien kontura denean, eta beraien kontura da kontratua izten dugunean. Gero ez balute sarrerarik salduko, kontzertua berdin egin behar dute. Eta beraz, galera bat izango lukete. Eta orduan, beraiek, negoziazio horretan, esan dezaketenik gutxieneko kopuru hau finkatu nahi dut, horrekin ulertzen dudalako nire arriskuari aurre egin diezaioke dela. Bai? Nolabait azaltzeko katxet gehi dirubilketako kopuruari azaltzen den kasuren bat baldin badago, hori izaten dela negoziazioaren zergatia. Eta gastu kopuruena, bigarren galdera hori berriz diot, kasuaren arabera negoziatzen dugu. Normalean, logikoena edoikoena izaten da, kulturretxeak pertsonal teknikoa, pertsonal laguntzailea eta segurtasuna eta garbitasuna jartzea. Baina adibidez, material berezirik behar baldin bada, normalean taldeak berak ekarri behar izaten du. Bai? Guzti hau beti ere, getxotarrek kultur programaziorik onena disfrutatu dagien egiten da, evidentemente. Getxotarrei kultur programazio ona eta potente eskaini behar dutzagu eta gura dutzagu. Beraz, eredu diferenteak dagoz eta bakotzean erabiliko da egokiena artista bakotza ekartzeko. Bale, idatziz galdera bakarra jaso dugu, kultur sormeneko diru laguntzen, kulturaren inguruko deialdi guztien ingurukoa. Uste dut erantzuntzat emon genkeala, baina ez dakit besterik daukazuen. Mikelek erregistratu dau, galdera, eta sinatu dau, baina ez dago. Beraz, ez dakit besterik daukazuen edo ontzat hartzen dozuen. Bale, besterik ez dago, idatziz, beraz, inok galderari badauka. Bale, Karolina kaltzatu da lehenengo, gero Ibon, bai. Bueno, primero por terminar lo que estaba exponiendo anteriormente, la pregunta concreta sería, para el caso de las personas trabajadoras y trabajadores que dependen concretamente de las fiestas, que esto no me refiero a los artistas, digamos, de teatro o de música que suelen presentarse en Musikebarri o en las aulas de cultura, ¿no? Hablo más de todo el entramado, ¿no?, que está alrededor de las fiestas, que incluye personal de sonido, que incluye personal técnico, que puede incluir incluso personas que vienen con las ferias, etcétera, etcétera. Estas personas, según nos han comentado desde los grupos de comisiones de fiestas, pues dicen que las ayudas que se han dado para una parte del sector cultural, pero que no les han tenido en cuenta.
cuenta. Entonces, por eso la pregunta sería si esto se está evaluando o si lo habíais pensado, o si no, pues lo quisiera meter a manera de ruego para teniendo en cuenta que este año seguramente las fiestas también serán suspendidas o diferentes, pues que no nos olvidemos de ese sector que también está ahí y también la está pasando mal. Vale. Ados, guk lehenetzi duguna izan da lehenengo kultura bera, kultur programazioa eta kultur sormena. Kultur programazioa eta kultur sormena ez badago, kulturari atxikituta doazan zerbitzu auxiliarrak be ez dago zalako. Beraz, lehenengo asmoa izan da bermatu eta lehenetzi lehenengo pausua, sormena eta programazioa. Beraz, horreri ekin deutzagu lehenengo. Etorkizunera, ikusiko dugu zer dagoan etorkizunean, zen momentuz nik ez dakit jairik egongo dan, ez dan egongo, ohiko lez egongo diran, ala astiran egongo. Beraz, etorkizuna. Bale, Ibon. Bai, aurreko artezkari batzordean, galdetu gendun zein egoeran zegoen zinema komertzialaren planifikazioa edo asmoa. Eta, zeue komentatu zen diguten, berplanteamendu bat egon zala, zinema komertzialaren inguruan, berrazterketa bat egin bartzala eta horretan ari zinetela. Klar, galdera da, zergaitik etzen iguten esan, zer egoeran dagoen benetan, hau da. Hori horrela da, baina horretarako zuek zinema komertziala esleitu zenuten bere momentuan, esleipena hori atzera bota zenuten, hau be kuriosoa da, seguri atzera bota zaizkigu aurrekontuetan emendakinak kontratuak ezin zirelako atzera bota, baina atzera bota zenuten, eta zenutena komentatu zen epaitegietan zaudetelako enpresak, blog media enpresak zehazki, 94.000 inguru eskatzen dizkiolako kulturretzeari okerrez banago. Orduan, jakin nahi dut, zergaitik ez zeniguten hori kontatu, jakin nahi dugu baita ere, zergaitik hori zuek egin dezakezuen, eta gure zuzenketak atzea botatzeko arrazoia bera erabiltzen dan, hori ez dugula ulertzen. Eta, momentuz hori, jakin nahi dugu horren inguruan, aber zer gertatzen da, karo, gauza oso bitxiak gertatzen dira, gero zaten dira zuenik pelikulak ditu dela, baina eske pelikula gero egia gertatzen dira. Esleipena gertatzen da hauteskunden aurretik, maiatzaren 8an gertatzen da esleipena, ondoren enpresa saiatzen da kulturretzearekin harremanetan jartzen eta askotan ez du inor topatzen telefonaren bestaldean edo emailaren bestaldean, kontratua azkenean ez da sinatzen eta erabakitzen duzue kontratua ez sinatzea okerrez banago irailean edo urrian, 2019ko irailean edo urrian. Baina eske, 2008ko urtarriaren 31an, egun zehatz horretan, argitaratzen duzuen prentzaur batean, esaten duzue, honen inguruan ez duzue ezebez esaten, ez dut berriro erabiliko, baina esaten duzuela, zinemaren aldeko apustua tinko mantentzen duzuela, eta okerraz banago, eta prentzaur hori ja webgunetik desagertu da, zeuen titularra hori da, hau da, Getxobarrik segituko dau, edo Getxoko udalak zinemaren aldeko apostua egiten jarraituko dau. Eta ondoren aipatzen duzue, zinema ekipaminduarekin arazoak egon didako. Orduan, nire galdera da, gauzak galdetzen ditugunean, zergaitik ez dituzue dana erantzuten. Hau da, erabaki hori hartu duzue, guko haindik ez dakigu erabaki hori ondo edo txarto hartuta dagoen, hori ikusteko dagoen zerbait, baina, karo, zuen erabakiaren ondorioa ekar dezake momentuz kulturretzerako diru alera bat. Eta zuen erabakiaren arrazoiak edo zuek egin duzuena da guri oposizioko talde guztioi ukatzen zaiguna. Hau da, kontratuak ezin dira bertan bera utzi edo kontratuak sinatu gabe edo esleitu gabe, esleituta baina sinatu gabe oraindik dauzenian ezin diela atzea bota. Orduan galdera da, zergatik eman zenuten erantzuna moztuta. Zati baten, kontratua ez dago sinatuta, beraz, kontratua sinatuta ez badago, atzera bota daiteke. Edo kontratua ez da burutzen, esan dakigun. Kontratua esan sinatu. Kontratua, beraz, ez da sinatu.
zinari tinko egingo deutzagula? Bai, urtarrilaren 31an esan duzu atara genduala. Eta handik gitxira pandemia bat jaso genduan. Beraz, lehenengo lehentasunak esarri behar dira. Zeri ekiten deutzagu lehenengo edo zeri ez. Programazio guztia kantzelatzen gagozanean, programazio barria programatzeak horrek ez dauka zentzurik, evidentemente. Egin duguna izan da pandemia honetan, erabaten pandemia kudeatu. Pandemia kudeatu eta indarrean dagoana zelan salbatu daiteken, aztertu, ikusi, garatu eta egin. Hori da egin duguna. Zagaitik ez dutzagu euldu firmemente komertzialari momentu honetan pandemia bat eduki dugulako. Baina ekingo dutzagu. Pausuz pausu. Informazio guztia, espedientea ikusi dozue. Eskatu dozue ikusteko eta atzo zuen lankide bat ikusten egon zan. Informazio guztia hor daukazue. Bueno, hori zure erantzuna da, hau da, orduan, jakin dezagun guk gauza galdetzen ditugunean hemen ezin dizuegu sinetsi eta beste leku batzuetan bilatu beharko dugula benetako erantzuna. Claro, galdetzen, orain dinago hizketan eta hau da nire interpretazioa. Galdetzen baldin badugu zein da zinema komertzialaren egoera, eta hori izan zen gure galdera, zein da zinema komertzialaren egoera, eta zeuen erantzuna da, aztertzen ari garela, baina ez duzue esaten, ez dut esango eskutatzen duzuela, baina ez duzue esaten, zuek hartutako erabaki bat hartu zenean momentua da esleituta zegoenean, sinatu gabe baina esleituta zegoenean, hori etzen duten esan. Claro, espediente ikusi dezakezue, bakoitzak bere almena dauzka, baina espediente guztia ikusiko ditugu. Berandu edo harinago, lasai egon zaitezte. Baina ez duzue hori aipatzen, zuek aipatzen zuen, kontratua nahiko, lehiaketa nahiko aurreratuta zeola, baina atzea bota zan, berrezertzeko, baina ez duzue aipatzen nahiko aurreratuta esleituta zegoela. Esleituta, nahiz eta sinatu gabe esleituta zegoela. Eta ez duzue aipatzen ere, zeuen erabakia epaitegietara eraman zaituztela. Eta epaitegietan erabaki beharko da edo erabakiko du epaile batek, ea enpresari 400 euro ordaindu behar zaizkio, edo 94.000 euro. Eta hori, desberdintasun nabaria da, gure ustez. Pandemia egoeran, 94.000 euro galtzea horrela, ez dakik zertarako. Orduan, zeuri logikoa iruditzen baldin bazaizu, gure erantzunari bidatu horiek ez aipatzea, gure iruditzen zaigu informazioa eskutatzea. Eta hortaz aparte beste galdera bada, zergaitik esleipena egiten da maiatzaren 8an, eta ondoren, enpresa egon behar da zure eta beste bi langile batzuen atzetik erantzuna jasotzeko. Eta azkenean jasotzen duen erantzuna da kontratua ez dela aurrera egiteko. Zergaitik ematen da denbora guzti hori enpresari erantzuteko. Hori beste galdera bada, gero oso ondo geratzen da esatea errespetu enpresak ez dakitzen babesa eta gero enpresak errespetuz ez badia tratatzen. Eta hori ere espedientean agertzen da. Enpresa esaten du behin da berriroz ez duelako inolako erantzuni jaso, enpresak aipatzen duen izen bat ezakigun orden, igual txarto jarrita ongo da, baina beste biak oso garbi agertzen dira, eta basurea da. Zergaitik enpresari ez zaio erantzuten. Eta erantzuten zaionean da esateko ez behitu, irabazi duzu kontratua, baina ez dugu aurrera ameteko. Eta itzuliko dizugu 400 euro. Karo, enpresak esate dizugu, ze zuen erabakiaren ostean, guk gauza batzuk egin izan ditugu. Eta maiatzaren sortzitik eta zuen erabakiaren bitartean zer gertatu zen ere badakegu. Denok. Orduan, galdera bi horiek, zuretzako hori ez da informazio eskutatzea. Ondo da jakitea orduan zer espero dezakegun galderak gastatzea ditugunean. Honen inguruan, hartutako erabakiak joan dan batzarrean esan zen moduan, helburua bakarra da. Getxotarrek ahalik eta programazio kultural egokin aukitea. Zinema bat sartuta, evidentemente, zinema be egongo da. Egon da eta dago. Izatez badago, zinema barri daukagu bebai. Kultura
eta kulturan esparru barruan, zinema. Programaziorik onena eukitea da helburu. Eta orekatua. Evidentemente, orekatua disiplina guztiak eukidakien lekua, getxotarrak 77.000 garelako, eta 77.000 buru ase behar dira kulturan. Beraz, apur bat orekatuta esparru guztiak. Bueno, nik dakidala, kulturretzea hainbaten egondala harremanetan, persona horregaz, kontratua sinatzen zan bitartean edo esan sinatzen bitartean. Bai idatziz, bai era presentzialean, eta beraz, beste guztia, ez dakit, baina nik jakin badakit. Hainbaten egon zara batzartuta, aztertzen, ikusten, eta e-mailez eta telefonoz berba egiten. Beraz, beste guztia ez daki nondi datorren. Baina helburua hori, getxotarrek kulturarik onena eukitea disiplina guztietan eta orekatua. 77.000 pertsonan interesak, interes kulturalak, asetzeko asmoz. Besterik ez daukat. Bale, gehiago ez badago, amaitu emongo dugu gaurko batzordea. Eskerrik asko.